bakarrik, orain askoz gehiago dakitela euskeraz aldagelitan. Osea, jende asko dago euskera dakiena. Garaian, baboginen bi, hiru edo lau. Zizkuntza itzikten zen, eta itzikten da atletiken aldaren. No, guke askean normaltasunean erderaz hitz egiten dugu, ez? Bai oro har, ez? Guztiok elkar gaudenean, ze tamales edo bueno, edo zirkuntetan direla guztiok ez daki euskeraz, eta beraz, ba, bueno, daukagun hizkuntz berdina, ba, gaztelera da eta horretaz. Egia da, gero, bai, bakoitzaren ohitura oso asko nabarmentzen dela, ez? Ohitura bain badaukazu ba, beste kide batekin osaitzeita hitz egiten duzu, edo eta hori ondo ezberdintzen dugu eta ondo eramaten dugu, ez? Batez ere, ba, bueno, euskaldun giro batean bizi gara ere, eta bueno, ez dakiena, ba, bueno, tamales ez daki, eta erantzun ona dauka, ez? Naiz eta beste hon artean euskara erabili. Bai, ze jokalarekin dakazu ohitura euskara ez egiteko? Ez, batez ere ba, Gipuzkoarrak ohitura handia daukate, ez, bai, aritzeko ahi baletzagak ere, eta gero Nafarra, ba, bueno, nahiko txuk ere euskaraz bat digu, eta bueno, da, eskenean ohitura daukagu. Angelekin ere askotan, eta eskenean berare gure alboan dago beti, euskara hitz egiten du gure, normaltasuna hondi, zein eta nik uste dute garritxoa, bai zelaian ere, bueno, garritxoa da ere zelaian... Taktika honetan. Bai, eta, bueno, zure hizkuntza gehiago baloratzea egiten duzu ere, ez? Ni nire lanean horrela egiten dut, eta gainean nire onerako ere baldin bada, ba. Zuen garaian ere? Bueno, gure garaian, ba, ere, erderaz egiten zen gehiago, nahiz eta jokalariak euskaldun zutzua izan, ozera, baino, etxioten nara euskeraz ikasten, eta neko somatzen nuen izugarrizko, nola, zan dugu zutu, tristura, ez euskera ez erabiltzea batikan, garai haietan. Eta berak esan nuen bezala, ba, nabartzen zuen, segun zen ezakien, ba, nik bintzat euskeraz egiten duen, orain egiten dute moduan, nik ogorkarrekin egian erderaz, hitz bat ez dute. Ez zait, ateratzen, ozera, ateratzen zait euskera, eta euskeraz dakienak berdin, ozera, ez zait, hori naturalki gaina. Orduan, ba, bueno, moldatu behar duzu, euskeraz ez dakien egin, ba, zer baina gadezu esan noski, ba, hitz egin behar zuerderaz, eta gaina oso importantea da komunikatu izatea, ozera, komunikazioa ukitzea, ekarren behar, ozera, hori nik arazko balintzatzen dut eta baloratzen dut, eta, bueno, ba, holantxe, nik uste dut, gutxi gora bera, ozera, bertan hau dela, bakarrik, orain, askozak gehiago dakitela euskeraz aldagelitan. Osa, jende asko dago euskera dakiena. Gaian, babo ginen bi, hiru edo lau, bai, etxe egiten duenak, baina besteak, ba, igelitzen nolabait enbiditan, ezta? Hori somatu nuenik.